Euskara taldea, euskara taldea. Venga, tipi tapa, tipi tapa. Aupa Pikuxar. Eutxio, venga. Bat, bi. Venga. Ondo, hola, gora. Aupa lekuko. Venga. Venga, zuen. Tipi tapa, tipi tapa. Tipi tapa, tipi tapa. Hemen gaude. Tipi tapa. Tipi tapa. Mikel Maili ongi etorriak, da beste guztiak. Tipi tapa. Korrika. Aupa Ruben. Eta bestea, venga, tipi tapa. Aupa Bego, emigrazio zerbitzua, aupa hi. Tipi tapa.